Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko gure deialdi hontara gerturatzeagatik. Lehenik eta behin sortuk Tomas Madinaren atxiloketa eta inkomunikazioa gogor salatu nahi du eta bere kezka adierazi nahi du Galdakaoztarrak Guardia Zibilaren eskutan jasan dezakeen tratuaren ingurua. Ezagunak dira zoritzarrez herri hontan Guardia Zibilak zenolako praktikak erabili izan dituen eta erabiltzen dituen informazio eta autoinkulpazioak lortzeko, eta gure kezka bizia da hori gertatuko ote zaion atxilotu eta inkomunikatu berri honi. Era berean, Madinaren senide eta lagunei elkartasun osoa adierazi nahi diegu momentu latz hauetan. Konponbidearen eta bakearen etsaien beste eraso baten aurrean aurkitzen gara zalantzari gabe. Guardia Zibilak agenda propioa dauka bakearen aurka eta Espainiako botere judizialaren zein PP eta PSOE alderdien sostenguarekin gauzatzen du. Guardia Zibilaren bozgoragailu lanetan diharduten hainbat komunikabideek kaleratu duten informazioek montai polizial berri baten aurrean gaudela adierazten dute gure ustez. Horrela bada, honelako mezua helarazi nahi dio sortuk euskal jendarteari. Lehenik eta behin ezin dugula onartu indar polizial eta politiko arrotzek gure herriaren bake eta konponbide nahien aurka aritzea. Gatazka betikotzeko saiakeren aurrean aski da esateko tenorea bada. Bigarrenez, konponbidearen aurkako indar polizialak Euskal Herritik nahi eta behar ditugula. Gerra egitera etorri zirenak alde egin behar dute behingoz. Errepresio eta hirugarrenez, errepresio jarduera guztien amaiera exigitzen dugu. Eta baita ere noski gaurko atxiloketa etetea eta atxilotua askatasunean jartzea. Eta bukatzeko, Tomas Madinaren atxiloketa salatzeko datozen ordu eta egunetan burutuko diren mobilizazio guztietan parte hartzeko ere deia adierazi nahi dugu.